Gabon, hemen gauz osta bere, beste azte bat ez? Hau ja, amargarrena, no, esango estan. Ja, oitxura bihurtuko da hau, eta oinan neguen sartun da, pasadugu solstizioa. Eta gaur labetik urten barria da, olerki bat karriko txuet. Bargabien hasi nahi idazten, oian nengola, buruan bueltaka ebizen ideia aspaldiko partez, eta bartea etorra izan bultzada, da gaur goizien amaitzu dot, eta, bueno, zuetako, bueno, ja, batzuek pizkanaka eskertu doztazue solako poesia pilulatxuek, asterokuek, eta beraz zuek gura izan dozue, eta hemen ogingo nozue bolada baterako. Ia, oazen gaurko olerkizegaz. Bertigoa. Hau izango da idatzi duten 76 garren. Olerkia. Bertigoa. Amildegiaren ertzetik begira, bakarrik. Gerra honek utzitako bajak zenbatzen ditut, atzamarrak eta behatzak agortu arte. Amets egiten genuen behin, hil arte jarraituko genuela, metaforak, hiperboleak, harriak. Amildegira botatzen, gora, beti gora, jakinik gure kontra itzuliko zirena, 1, 2, 11, 20, metafora, hiperbole, harri guztiak itzuli ere, geure buruaren kontra. Amildegiaren ertzean bakarrik, bertigoa sentitzen dut gauza berria, altzatzen den hormaren hartzeko belarrak begistatu nahian. Bertigoa ala beldurra, neu ere, amildegian gora jauziko esoten aizen, goiko ertzetik ibeltzera ohitu, eta metaforak, hiperboleak, harriak, amildegira botatzen, behera, beti behera, saletu naitekeen. Zeruak apurtu nahi zuten gure metafora, hiperbole eta harriek duela ezain beste. Eta bertigoa ematen dit pentsatzeak, odeiek eta izarrek leku bat egin ziezaguten, baino esote zen antzerkia. Bordieren ameldigiaren ertzean natza bakarrik. Aitzek eta olatuek elkar bezarkatzen duten lerro horretan. Gora zo egitearen bertigoa menderatzeko indarrak biltzen, beste egun batez. Jaurtitako metafora, hiperbole, harri eurien zain, aterkirik gabe. Ikusten nazue hortik goitik, garai batean hemen behean nirekin egon zinetenok. Iritsi zaizue araño inoiz, amildegiaren ertz honetatik jaurtitako antistesi xumeren bat, sikiera. 2008ko abenduaren 23an amaitzutako poema. Eta, bueno, datorren astien, espero dut, urteko azkena irakurtzea. Zein? Auskalo, ondino ez do pentsatu. Ondi bili, txintxoz izan, eta datorren astera arte, espero dut.